Egia esan, Europako bakarkako sega txapelketa hau, aurten Euskal Herrian izango da hau, aurtengo Euskal Herriko kirol ekitaldirik garrantzitsuena ez bada, garrantzitsuenetakoa izango da. Eta gaurko helburua horixe izango dugu horren aurkezpen bat egitea zuen aurrean. Hemen mahaikideak aurkeztuko dizkizuet. Alde batetik, nire eskuinetara daukazue Garikoitz Llobregat, txapelketako koordinatzailea, ondoren Eneko Etxeberria, Azpeitiko alkatea, eta segidan Aimar Garmendia, segalari gaztea. Aurten Europako txapelketa hortan lehiatzeko txartela lortu duena lehenengo aldiz. Eta hemen ere ezkerraldean daukagu Iker Ruiz de Egino, Foru Aldundiko turismo zuzendaria, eta segidan Alaitz Imaz eta Bixente Michelena segalariak. Alaitz ere okerrezpanago aurten lehenengo aldiz lehiatuko da, Europako txapelketa hontan, eta Bixenteko berriz, ibilbide luzea dauka nazioarteko txapelketa hauetan. Hori azalduta, esan bezala, 2015ko Europako bakarkako sega txapelketa Azpeitin Loiolan izango da urten, abuztuaren 28-tik 30-erako asteburu hortan. Txapelketa hau 2 urtez behin antolatzen da, eta txandaz txanda herrialdez aldatzen joaten da txapelketa antolatzeko ardura. Eta 2005ko hontan Euskal Herriari egokitu zaio ardura hori hartzea, eta aurten Almitza Sega elkarteak antolatuko du. Bertan, Europako goi mailako segalariak lehiatuko dira, Euskal Herrikoak eta baita Suitza, Alemania, Austria, Hego Tirol eta Esloveniakoak ere. Herrialde bakoitzeko 15 segalari izango dira, alde batetik 10 gizonezko, horietatik 3 30 urtetik gorakoak eta 7 30 urtetik berakoak, eta bestalde emakumezkotan 1 30 urtetik gorakoa eta beste 4 30 urtetik berakoak. Salbuespen gisa, aurreko edizioan garaile izan zienak ere parte hartzeko txartela izango dute, aipatutako hau ez gain. Beraz, Suitzatik gizonezko bat gehiago izango da lehian, aurreko edizioan garaile suitzar bat izan zelako, eta emakumezkoen kasuan ere austriar bat gehiago izango dugu. Egin beharreko lana, gizonezkoek 10x10 metroko saila ebaki behar izango dute, eta emakumezkoek berriz 5x7 metrokoa. Nobedade gisa, aipatu aurten, lehenengo aldiz, Europako gaztetxoen sega txapelketa antolatuko dela. Eta nazioarteko modalitate hontan, azkartasuna eta txukuntasuna kontuan hartzen dituzte. Segalari bakoitzak, zozketa bidez egokitzen zaion saila, ahalik eta azkarren eta ahalik eta txukunen moztu behar izaten du. Lan laburra izateute segalariek, batzutan segalariei behaiei igual eta nahi bezain laburra egingo, baina egia esan sprint moduko bat izaten da. Eta horrek oso bizia eta oso ikusgarria egiten du ikusleentzat. Egia da, hemen segalaritza ez dela oso kirol ezaguna, edo behintzat beste kirol batzuen aldean itzalean gelditzen dela. Halare, nazioartean badu ospea eta egia esan jendetza handia mugitzen du. Aurtengo edizioa Euskal Herrian izango da, eta espero duguna honek, ekitaldia hemen guregandik gertu izate honek bultzada bat emango diola, segari, kirol gisa, bai jende gehiagoren gana iristeko, eta kirol hau aldi berean gaztei pixka bat gerturatzeko, eta behiek ere kirol hontan animatzeko. Egia esan, olako ekitaldi bat antolatzea, erronka izugarria handia da, antolaketa aldetik, komunikazio aldetik, egitura handia eskatzen du, eta zentzu hortan horren erakusgarri izango dugu txapelketaren aurkezpen gisa prestatu dugun bideoa, eta orain segidan ikusiko duguna. Programari buruzko xehetasunak emango ditu, eta segidan
bai Enekok eta bai Ikerrek ere hartuko dute hitza. Beraz, orain bideoak utziko zaituztet. Ze, belarra hemen luzetxo zeu, ez? Bai, luzetxoro bai. Aiba, bera zer dagoen hor. Sega bat? Bai, txuraz. Ze, hondekin asmo bai? Nahiko lan. Seguru, hola heltzen dala? Ni uste baiet. Kaixo, Eso. ibili aldeiket? Bai. Ez, segakin. Kaixo, beno, Europako txapelketa abuztuak 28, 29 eta 30 jokatuko da. Ekitaldi nagusia esan zagun, orain bideoan ikusi den paraje Azpeitiako Loiolan, paraje zoragarri horretan. Eta pixka bat, asteburu horretan izango den egitaraue azalduko dugu. Abuztuak 28an, arratsaldeko 7etan, partaide diren herrialdetako arduradunei udaletxean ongietorri bat egingo zaie, eta hortiken aurrera, arratsaldeko 7:30 aurrera edo Azpeitiko Merkatu plazan musika animazioa eta bertan izango da komedore bat irekita bertan janedan eta gauean dantzaldi bat izango da. 29 larun batean eta Europako txapelketan lehenbiziko aldiz, arratsaldeko 4etan ikasberri ikastolako belardian, aurren edo gaztetxoen Europako sega txapelketa jokatuko da. Eta honen ondoren, ikasberri bertatikan herriko plazaraino abituko da kabalkada edo desfile bat, bertan bai Euskal Herriko hainbat kultur erakustaldi, Azpeiti aldetikan ere bat anborradak, eta atzerritik datozten errepresentazioek ere beraien kultur erakustaldiak egingo dituztelarik. Eta honen ondoren, Azpeitiako Merkatu plazan, sailen taldeen aurkezpena, beraien ereserki eta protokolo guztiekin, eta honen ondoren sailen urrungo egunean, ebakitiko dituzten sailen zozketari ekingo zaio. Eta gauean laket taldearekin kontzertua. Esan, behin zozketak hasten diren momentutikan ere izango dela, komedorea irikita egingo dela, eta nahi duen oro inguratu litekela bertara afaldu eta ikuskizunaz gozatzera. Eta ekitaldi nagusia esan zagun, abuztuak 30 igandean izango da, irekiera goizeko 10etan Loiolako basilikan mezarekin hasiko da, ondoren goizeko 11:30 gizonezkoen txapelketa hasiko da, eguerdiko ordu bat aldera, ordu erdiko atsedenaldi batekin, eta gero berriz ere gizonezkoen txapelketak jarraituko du, eta arratsaldeko 3etan emakumezkoen Europako sega txapelketa hasiko da. Gutxi gora bera arratsaldeko 4:30 arte edo. Ondoren, Azpeitiko plazan edo Basilika gunean, edo baliteke bitokietan ere, kanpoko herrialdeetako gu hemendiken joan izan garenean ere dantzariak eta herrikirolak eta egin izan ditugu, eta kanpoko partaideek ere beraien dantza eta kultur erakustaldiek ekarriko dituzte, eta kultur erakustaldi horiek ospatuko dira, eta ondoren arratsaldeko 7:30 Azpeitiko Merkatu plazan sari banaketari ekingo zaio, eta hor ezagutuko da Europako txapeldunak nor izango diren
aurtengo urtean. Honen ondoren, Merkatu plazan dantzaldi bat izango da, eta aipatu, txapelketa hau egun pasa bat bezala hartu behar dela. Azkenen 5-6 ordu irango duen sega proba bat izango da, eta belardian, egun guztian zehar izango da freskagarriren bat hartzeko aukera, otorduak egiteko aukera, eta segaz aparte, beste hainbat animazio eta ikuskizun ikusteko aukera izango da. Beraz, deia, ahalik eta jende gehien inguratu deilela, eta segaz eta horrelako Europa mailako txapelketa garrantzitsu batez gozatzera. Txapelketa hauekiko azalpen txiki batzuk eman baita ere, 6 herrialde izango gara partaideak, baino aipatu behar da Europa mailan sega oso edatua dagoela, baina txapelketa honek eskatzen duen kirol maila eta antolakuntza maila momentu honetan partaide garen 6 herrialdeok ematen dugula. Beste herrialde batzuek ere parte hartu izan dute, hala nola Frantziak, Eslovakiak, eta badira beste hainbat herrialde txapelketa honetara inguratzen ari direnak, baina momentuz antolakuntza mailaldetiken eta kirol mailaldetiken taila ematen duten herrialdeak 6 hauek gara. Eta honen ondoren, Enekok hitz egingo du, Azpeitiko udaleko alkateak. Nik lehen gauzi, hastie eskerrik asko ematen. Eskerrik asko Almintza Ziega elkarteari, eskerrik asko hemen babesle sustatzaileei, eta guzti eskerrik asko Azpeiti aukeratzeatik Europako sega txapelketa hau ospatzeko leku bezala. Guretzat importanti da, azkenin Azpeiti mapan jartzen du eta Azpeiti ezagustarazten du, eta guretzat oso garrantzitsu da, eta beraz, lehen emauzi eskertzi, gure herria aukeratzi beste herri bat aukera partez. Nik uste, guk eskerrik asko man ondoren adierazi behar deuna dela konpromiso bat, Azpeitiko udaletik konpromiso bat, eta konpromiso da dauzkeun baliabide guztile jarriko ditugula txapelketa hau arrakasta bat izateko. Orduan, nik uste hori hemen nahi tokatzen zatena da udal bezala eta alkate bezala esati dela, jarriko ditugula guk alditugun dauzken baliabide humano eta material guztiek hori hola gertatzeko. Azkenin, Azpeiti da herri bat, krisi ekonomiku pixkata igea egin gainditzen, baina oso gaizki pasatzen ibiligean herri bat, pixkanaka hobetzen nahi baldin bagea ere, eta azkenin, Europan Azpeiti azaldukoa, eta Euskal Herri mailan ere Azpeiti azaldukoa. Eta holako ekitaldi batek, Azpeiti ezagutarazteaz gain, Azpeitiko ekonomiei ere bultzada bat eman gehiago. Eta nik uste holako ekitaldi gainetik gure herrien eta gure herritarrangan ilusio pizte bela, erakustez gure ondari, hemen ikuste du gure bideoen, ikusian bideo hontan, hemengo bideo hontan, gure ondari zein dan, Azpeiti zer dan, gure gaitasuna gauzak antolatzeko, gure izaera hori, eta hori guretzat importanti da. Eta guk erakusten saiako gea Azpeiti hori, Azpeiti eskuzabal hori, Azpeiti politxo hori, Azpeiti alai hori, eta hori eskaintzeko saiakera bat ingo dugu txapelketa hontan. Eta uste gainetik horretako lortu deula ilusio hori zabaltzi ez. Azkenin lortu deu herriko eragile ugari implikatzie proiektu honetan, ez? Europako sega txapelketa hontako antolaketan, ikastetxetatik aipauta, hemen Narikoitzek aipaituen bezala, kirol elkartiek, jesuitak, Almintzarekin elkarlanien kultura arloko hainbat eragile, lorezainek, brigadak, udal zerbitzuek, nik uste hor hori guztile, jende hori guztile eta eragile guzti horiek implikauta, nik uste hori elkarlan hori beha dela, konpromisue gauzak ondo ateako dien, arrakasta bat izangoan, konpromiso horrek edakusteu, arrakasta bat izangoela, onbeste eragilek elkarlanin jartzi.
Nik uste erronka handile dela guretzat, baina olako erronkatan Azpeitik erantzute dula. Eta Urolan esaten duen bezala, nik uste guk gauzak natuliten esaten dugu, natulingo ditugula, eta nik uste tortako kapazidadie dakeula eta erantzuteko kapasa gala bai olako kiroletan, minorita hori baldima ere guk olako kiroletan, aspalditik Azpeitilek udalak, aspalditik indu eta Azpeitiko herriek olako kirolan aldeko apustua, eta nik uste torre hongo gala eta ez duela fallako. Hori esan da, azkenengo bi gauzatxo bai esatie, batetik nik eskerrak ematen nahiko nizkoela bereziki baita ere udal partetik, zinegotzi iziti utzi du Manuel Unanuei, ze uste dut udal partetik naiz oin momentu enten hemen zeon, beha izan dela baita ere gure partetik hor lan da ordu gehiena sartu ituna, eta baita ere garantia dela exitoat iziteko eta gauza ondortetzeko, eta azkenik, animatzie jendie. Egun hauetan etortzi den, nik uste etortzi Azpeitire, etortzi Urola erdire, etortzi gureana, izangoa gauzek ikusteko, gauzek egiteko, eta egunak ondo pasatzeko orduan animau, gauze politia izango data. Nire partetik beste zarez. Bukatzagaitik, aldunditik, lehenengo eta behin eskerrak eta sorionak Almitza elkarteari, sorionak erronka honetan sartzeagaitik eta noski baietz horregatik aldunditik egon behar ginen. Egia da Kirol departamentutik aspaldi hasi ziren Almitzakoekin elkarlanean laguntzen Euskal Herria egoteko errepresentatuta halako ekitaldietan. Eta gero noski baietz turismo aldetik ikusten dugu hau aukera ezin hobea dela Gipuzkoa ezagurazteko Europan, ezta? Etorriko diren 1000 eta piko pertsona gutxi gora bera Europatik datoz, herrialde nahiko aberetzetatik etorriko dira. Eta horregatik aukera ona daukagu Gipuzkoa eta batez ere eskualde hau eta Loiola mapan ipintzeko, ezta? Minutuak egongo dira Europako telebistan, eta horregatik aukera ezin hobea da. Baita ere, turismo aldetik ikusten dugu aukera ezin hobea delako kostaldean eta hirigunetan dauden jendean barrukaldera eramateko. Oraindik Gipuzkoar askontzako Gipuzkoa ez ezagune da, ez dute hainbeste ezagutzen, eta alkateak esan duen moduan aukera ezin hobea Azpeiti eta inguruak ikusteko eta ezagutzeko. Baita ere, turismo jasangarri aldetik, noski baietz xega, garrantzia oso importantea dauka paisaian, belardiak, berdeak eta zainduak egoten mantentzen horretan saiatzen da, eta ez zorietzarrez aspaldin sasiz beteak dauden hainbeste belardi hori gure paisaian eta gure ohiturak eta hortan ez du erakusten nolako nortasuna betidanik eduki dugun. Beste aldetik aldunditik ez, sorionak, ziurazki ekitaldi oso ona izango da, ospeakiko duzue, eta beste barik, eskerrik asko. Beno, beste datu pare bat, batez ere prentsarentzako eta nahi duen guztiarentzako, txapelketa honekiko informazio guztia www.loiola2015.eus web orrialdean egongo da. Bertan izango dira programa eguneratuak, prentsarentzako atal berezi bat egongo da, non informazio eguneratua egongo den, eta bertan ere izango da gurekin harremanetan nola jarri. Eta bukatzeko, eskerrak eman proiektu honetan laguntzaile diren Irizarri, Eroskiri, Danobat Group, Oninart, Loiolako Santutegiari, eta nola ez, Azpeiteko udalari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari. Eta besterik gabe, zerbait galdera ere ematero baldin baduzue. Bai, gaztertxoak izango dira 10 urtetik 15 urtera bitarte. Eta gero txapela zizatea, bi mailetan 30 gorakoak eta 30 gorakoak? Ez, txapela bakarra izaten da. Adinan sailkapen horrek daukan helburu bakarra da,
sega partaideak ahalik eta gazteenak izatea. Jente gazteen artean segalaritza sustatzeko.